Urte batzuk pasa dira proiektu honekin hasi ginenetik. Epe honetan ekintza ezberdin ugari antolatu dira. Enpresetara bisitak, bideoak, elkarrizketak, kolaboratzaile asko izan ditugu bidean. Denak helburu bakar batekin, emakumeak industriara hurbiltzea. Ez dira garairik onenak, baina gauza asko ditugu alde. Jakin behar dugu lan aukera badugu aurrean. Behar bada, prestatuta gaude, edo behar bada formatu beharko gara. Baina enpresetetako tailerretan gure beharra dago. Gure aportazioa aberasgarria izango da. Lanbide heziketak ateak zabalik ditu guretzat. Laster izango dira ate irikiak. Inguruko enpresak ere gure zain daude. Dual formatoren bidez, epe labur batean, horietako tailer batean lanean has gaitezke. Ez da erraza izango. Behar bada ez dugu aspaldi liburu bat ireki, edo umeak ditugu etxean, edo betidanik gizonezkoentzat izan den mundu horrek beldurrak pizten dizki, edo beldur naiz euskeraz ikasteko errestasunik ez daukadalako. Baina begira orain, Gabriela, Belen, Alaine, Maider, Oiana, Enara, Maider. Kaixo, Belen naiz, eta 46 urte ditut. 3 seme alaba ditut, nerabe. Eta ni ostalaritza mundutik nator, eta orain dela 2 urte animatu nintzen produzioko goi mailako ziklo bat ikastera. Eta, orain hemen hau, ikusten duzuen bezala, makina eta herramienta munduan, lanerako prest. Hala, goazen lanera. Mundu hau, emakumeentzako ere bada. Oan dela 8 urte diseinu ikasi nuen, bukatu nunean Erasmusita gunitzen, eta Alemanian 2 urte nituen lanian, 2 urte tedi. Gero natorren nintzen, hemen beste 3-4 urte nitut enpresa batian, baina, pixat azperditen naiz ofizinan, da azkenian robotika beti gustatu izan zait, eta aukera polita ikusi edo, oain hori ikasteko. Salide atatzen da, hortan segitzen dugu. Nire klasian geha 24 pertsona, eta neska bakarra ni, montxe bat. Beno hasieran beste bat, baina lan abiatu zuen, hasi que... Gustoa, bai. Kaixo, gu Maider eta Enara geha, eta lehen urtean ingenieritza bukatu genuen uztailan, eta nola ez genekan lanik eta ez genuen aurkitzen, pentsatu genuen aukera egokia zala heziketa ziklo batian hastia, eta hemen gaude, eta izan heziketa zikloa egiten. Bai, han ingenieritzan alderdi teoriko asko ikasi genituen diseinuakin lotuta, baina diseinua gehiago alderdi polita o estetikoa. Eta orduan hona etorri nahi izan dugu pixkat alderdi mekanikoa edo teknikoa pixkat lantzeko eta hola lan munduan alik taskarren sartzeko. Hori da, gure helburua izango zen guain dualian hastia, ekain hontan. Bai, eta hortik ja praktika hartu eta lanian hastia. Ni debatxetik nator, eta nire burua horrelako lanetan ikusten nintzen, honea etorri nintzen mekanizazioa egitea. Eta etorkizun batean nahiko nuke horrelako zehozeetan lan egin. Nahiago eterderaz. Prefiero en castellano. Pisa kontatu zure ibilbidea zein izan da? Pues nada, yo trabajaba trabajo en el mundo de la hostelería. Bai, jarraitu lanean? Sí, sigo trabajando, compagino por las mañanas vengo aquí a Oteiza y por las tardes pues voy a trabajar. Y trabajo en el mundo de la hostelería y tenía ganas de salir de ahí, buscando igual mejores condiciones laborales y me habían hablado de mecanizado, que como que el sector del metal como que está bastante bien. Y tenía miedo un poco de apuntarme, ¿no? Inseguridades, pensar que igual no iba a encajar o lo que sea, pero luego me he sentido súper a gusto con la clase también, me han acogido muy bien. Ni Oiana Gardona naiz, eta 36 urte azkat, eta batxilergo teknologiko amaitu ondoren, ingenieritza tekniko egiten hasi nintzen unibertsitatean, eta pixkat garai hortan, goi mailako kirola praktikatzen nahi nintzen, eta pixkat lan nahi hori unibertsitatea eta kirola uztartzeko, kirol denda baten hasi nintzen lanien. Hor konturatzeko, pixkat kirolakin karrera luzatu zitzaiten, eta konturatzeko 12 urte pasaitut kirol denda hortan lanian. Eta pixkat industri mundu horta berri sartzeko, goi mailako ziklo egitea erabaki nun, konkretuki produkzio mekanikokoa, eta azkenian honekin, bigarren urtean ja dualakin praktiketan hastezea,
Eta horri esker gaur egun Itziarko enpresa batian nago lanian, eta honekin esan animatzeko aukera badazkaula eta gogo auki eskeo inoiz ez dara beran.